Bigarren saio auki genuen atzo, bigarren txanda alderdiekin, eta gure partetik bentsat ikusi duguna da gobernuko alderdien jarrera, aldeko jarrera positiboa, gure bost funtsezko neurriei dagokionez, ez? Orduan, hortikan abiatuko gea, ikusita aldeko jarrera dakatela, baina ikusiko dugu nola ze kompromisotan eta ze zifretan mamitzen dira, ez, aldeko jarrera hori. Ze, esan daiteke ados daudela, baina gero zifra jartzeakoan ikusten da benetan zenolako konpromiso hartzen den. Orduan ikusiko dugu, 2 aste dazkagu indikan zuzenketak erregistratzeko eta negoziatzeko denbora gehiago dago. Orduan, hemen konpromisoa zifretan jartzen da, aurrekontuei ari gara eta. Eta hastapenetarako, Gipuzkoarako Foru Aldundiak eraman duen lehen proposamen hori, nola ikusten duzu? Aurten egia da, eta normalean beti esaten da, ez, aurrekonturik sozialena, eta baina aurten egia da. Aurten egia da, ikusi dugu azken urteetan, hainbat inbertsio sustatzen edo lehenesten zituztela, bai industriarekin eta ekonomiarekin lotuta, eta ez hainbeste gizarte politiketan, beti zegoen muga hori, ez, aurrekontua jartzen duna, ze beste lehentasun batzuk zezkan gobernuak, baina, eraikuntza gehienak bukatu india, ja egin dituzte, eta aurten behingoz, bai jarri diote igoera nabarmena egonda gizarte politiketan, eta esaten dutenaren arabera, ildoa hori izango da, hemendik aurrera ikusita zein den gure proiekzio demografikoa, eta gure gizartearen beharrak zaintzari eta gizarte politikei dagokionez. Momentuz behintzat aurrekontuan, hori begionez ikusi dugu, ze, hasiera bezala erresago da horrela zalan egitea, dagoeneko kutsu sozial importante bat dakan aurrekontu proiektu batekin lan egitea erresagoa delako. Eta hastapen honetarako, zer nolako lehentasunak eraman dizkio Elkarrekin Podemosek Gipuzkoako Foru Aldundiari? Gure partetik, Elkarrekin Podemosetik 5 eskakizun jarri ditugu mahai gainean politika orokorreko osoko bilkuratik dagoenetik. Lehenengoa da argi eta garbi koordainketa sisteman badakigu badagola, jendeak aportatzen dula, ordaintzen ditula bere zerbitzuak, eta badagola 80-20ko proportzio hori, ez? Baina badago baitare erabilera libreko kantitate bat, kopuru bat, ez? Eta neurtzen dela IPREM esaten den indizearekin hainbat portzentaian. Ez da nahikoa, argi eta garbi, eta gobernuak ulertu du ez dela nahikoa. Jendeari gaur egun poltsikotan geratzen, erabiltzaileei, egun geratzen zaizkien xoxak beren poltsikotan ez dira nahikoak beren beharrak asetzeko. Gizarte zerbitzuek eta residentziek eta behar asko estaltzen dituzte, baina ez guztiak. Eta horretarako geratzen da, gero, erabilera libreko kopuru hori. Eta kopuru hori, aigala esaten, momentu honetan, errenta baxuenak geratzen diela 160 eurokin bakarrikan beren poltsikotan, eta horrekin, ez dakit, hainbat behar horiek, ez, gaitz egiten gauza oso basikoak, edela, ez dakit, betaurrekoak, okulista, podologia, kremak, masajista, bestelako gauzak, medikamentu, bestelako gauza asko, edo kapritxoak ere bai, ezin dira estali. Orduan, hori berrikusi behar da, hain zuzen ere, zaintza sisteman erabiltzaile guztien duintasuna bermatzeko. Eta ez joko horretan, desberdinkerien jokoan sartzeko edo murgiltzeko erabiltzaileak. Hori lehenengoa. Bigarrena da, erresidentzien, zaintza lanetan dabiltzanen hitzarmena berritzeko, laguntza ematea, dirua jartzea, minbereak jartzea albidetzea gero negoziazio kolektiboan aurrera egin alizateko. Hirugarrena oso garrantzitsua eta guretzako aspalditik da, baso zain gehiago, baso agente gehiago behar ditugu, eta baitare hobeto ekipatuta egon behar dira, baitare eta formatuta baso eta mendi zutei aurre egiteko. Hau, lehentasunetako bada, argi eta garbi, gero bestia da, baitare, mugikortasunean, guk argi dago bidesarien bitartez jasotzen duen diruaren zati bat dagoeneko adostu da mugikortasun jasangarrira bideratu behar dela, eta jarri dira zifra bat 8 milioikoa urtero, ez? Momentuz.
Eta guk uste dugu bidezkoena dela diru hori mugikortasun jasangarrian deskontuak ordaintzeko bideratzeko. Zaiga ikusten urtero, Sánchezek egiten duen arabera, mantenduko direla 150ko deskontua edo ez, edo bestelakoa irutzen zaigu badakagula guk kaudimen eta diru sarrera nahikoak hori bermatzeko. Orduan jarri diguna mai gainean da 8 milioi horiei horiek bidegikoak bidera ditzatela konzesionarien, horien bitartez egun dazkagun 150ko deskontua bermatzeko. Berdin zaigula egiten duen Sánchezek. Eta gero estatua jartzen badu diru gehiago, primeran bideratu daiteke diru hori bera, autobusak refortzua jartzeko, linea berriak, linea pilotuak eskatzen ari garen guztia martxan jartzeko. Eta azkena, andoaingo lotunea, hor konponbide, orokor eta on bat ematea, trafikoak andoaindarren gain eragiten dituen kalte guztiak ahalik eta maksimoenean murrizteko. Hori dia gure bostak. Aletuko ditugu apur bat, eta hasiko gara zaintza esparrutik, berriki gainera Gipuzkoako Foru Aldundiak iragarri duelako, enpresa publiko baten sorrera, zaintza esparrurako, nola ikusten duzu proposamen hau? Proposamena berez, batzuertan bertan esan genuen bezala, ondo dago, ze plazak atera bardia, kontua da gero nola ingo duten, eta hemen badaude utxune batzuk, etzituenak ez dara Maite Peña diputatuak etzituen argitu. Eta da, nola gauzatuko denora zuzen ere, sortuko diren sozietate horrek, gero sortuko ditu beste sozietate batzuk, lizitazioan sartzen diren enpresekin, udalekin eta bar, egoitza berriak eraikitzeko eta mantentzeko. Orduan, sozietate horrek eukiko ditu beste 6 administrazio kontseilu. Nor eseriko da hor? Nork eukiko du gehiengoa? Enpresa pribatuek edo aldundiak. Eta horri etzigun erantzun. Orduan, gure ustez ondo dago, baina beti bermatu beharko da gure ustez administrazio kontseiluetan gehiengoa administrazio publikoak eki bardula. Eta ez, sartzen den lizitazioan, sartzen den enpresa pribatu batek. Ze eskumena une oro, edo bentsat erabakiak hartzeko gehiengoa administrazio publikoak eki bardu, diru publikoaz eta zerbitzu publikoaz ari garetan garelako. Orduan, ideia ondo, baina gero, utxune horiek zalantza eta kezka sortzen digu Elkarrekin Podemosen. Akaso, administrazioari egiteko galdera izan daiteke ere, ze zentzu dauka enpresa bat sortzeak gero beste enpresa batzuk azpikontratatuko baldin badira, hori Gipuzkoako Foru Aldundiak egin dezake? Azpikontrata ez, ingo dena da, azaldu zegunan arabela, izango da instrumental bat, enpresa publiko bat, gero enpresa publiko horrek egingo durako lizitazioen bitartez, uteak, esaten dena, ulertzen dena, izan daiteke udal batekin, gehi enpresa pribatu batekin, beti ere bai hori esan ziguten eta sinisten dut, mintzat horrela saldu zehalako baitare bilera batian, Maite Peñak, eta da, irabazi asmorik gabeko entitatekin. Hor gaude, kooperatibak, daude baitare fundazioak, eta dividenduak banatzen ez dituzen enpresak, esango dugu, ze irabazi asmoa nik uste dut zabalagoa dela. Baina, mintzat, dividenduak banatzen ez dituzen enpresekin. Orduan, UTen formatua ulertu dugu erabiliko dutela egoitza bakoitza eskudatzeko. Eta ez ikitzeko. Gero baitare, noski, gasturako garrantzitsua dela ere jasotako diru eta aipatzen zenuen hasieran, gaur egun gizarteak eroz eta aurrezki gutxiago ere badaukala, baina azken administrazioen arteko, Foru Aldundien arteko eta Eusko Jaurlaritzaren arteko azken kontseilu ekonomikoaren ondorietako bat izan zen, diru sarrerak bereziki oinarritzen dira pertsona fisikoaren errentaren zergan edota kontsumoan, eta aurten bereziki beragin duela sozietateen zergak. Ezakit, kezkarako ematen duenek? Hemen baitare azalpen bat eskatu genion Foru Ogasuneko diputatuari, ze guk geuk ere, hitz egiten dugu askotan, ez? Eta bagenekin berakada hori emango zela, baina berakada hori begaen, hain zuzen ere, PSV bezala ezagutzen diren hoiengatik izan da. Eta hor, behin eta berriro esango dugu, naiz eta jende askok ez duen sinisten, oaintxe bertan, Batzar Nagusitan, hiru lurraldeetan, begaen aurka, EPSV-en aurka egiten duen alderdi bakarra, Elkarrekin Podemos dela. Beste guztiak, berdin zaite eskuinetik eta ezkerretik, esaten baldin bada, EPSV-ak babesten dituzte. Eta salbuespen fiskalak babesten dituzte. EPSV-en salbuespen fiskalak. Orduan, jakin nagu dakagun pixua,
galdetu beharko litzaioke zergatik beste alderdi batzuek salatzen duten, ez dute seinalatuko inor, salatzen duten sozietate zergan beherakada egon dela, baina gero ez duten salatzen EPSV-ei ematen zaien tratamendu fiskal bentajosua. Ze bata bestea gabe, hori demagogia puntxu bat badaka, hori egiteak. Jakin nahi dugu, ea zer nolako testu ingurua antzeman duzuen, honetan, basozain falta dago edo zer gertatzen da? Basozain falta dago Gipuzkoan, bai, dazkagu orotara 58 aldundian, gero badaude bai udal batzuk 8 da azkatenak, baina horrekin ez da nahikoa, Bizkaian 78 eta batzi uste dut horri inguru daudela, ez dakit zifra zehazki, orduan, badakit 60 gora daudela, eta aspaldiko reivindikazio bada, gero eta tenkatuagoa dago gure ingurumena, gero eta baitare departamentuak esaten du beti abandonua, mendiaia ez dela kudeatzen leno bezala, baina zaintzan, gure ingurumenaren zaintzan eta gure ingurumena berrespetatzen dela zaintzeaz arduratzen direnak baso agenteak dira. Eta orduan horretarako agente gehiago behar ditugu, ze une honetan. Dazkagun zifrekin ezin dira behar bezala estali, asteburuak, arratsaldeak, guardia guztiak, 58ekin ezin da estali Gipuzkoa osoa behar den bezala. Orduan hor badakagu ahultasun bat, ahulezi bat oso garrantzitsua gure ingurumenaren zaintzan. Eta horregatik uste dugu hori indartu behar dela, eta hori gure lerro gorrietako bada. Osa, dirua jartzea lehenengo kapituluan, urrengo urtean, benetan, departamentu horien partetik, mendiak eta basa fauna eta floratik, basozain gehiago kontratatu alizateko. Bestalde, baita ere aipatu genezake Pasaiako portuaren egoera, ez da baidan izan da honen kudeak eta nork egin beharko lukeen, edo honen eskuduntza norren esku egun beharko litzateken. Noren ardurapen egon beharko luke Elkarrekin Podemosen ustez? Elkarrekin Podemosen ustez, hor dakau Gernikako estatutua, ez dakiz bat urte bete induina, 40 gora, eta ez da bete. Lege organiko bada, hemen jendeak ulertu behar du alderdi sozialistak 40 urtetik gora daramala Gernikako estatutua bete gabe eta Madrilen hori bete dadin eskatu gabe. Orduan, Gernikako estatutuan jasotzen baldin bada, portuak eta aireportuak, hoien kudeaketa ere bai, gure eskumena izan behar dula, bete behar da, lege organiko bada. Bestera, alderdi sozialistak, esan dezala, argita garbi ez dagola ados, Gernikako estatutuarekin, eta ez duela bete nahi. Baina bestelakoak esatea trampetan sartzea da eta iruzurre egitea gizarteari. Edo lege organikoak bete behar dira, edo ez dira bete behar. Baina hori alderdi sozialistak erabakitzen du une honetan. Eta gure ustez lege organikoa den hainbeste urte dituen lege bat dagoeneko aspaldi beteta egon beharko lukeen. Orduan, gure ustez Euskadiko eskumena izan behar du. Bai ala bai. Hain zuzen, testu inguru horretan ere, Gernikako estatutuaren ez betetzari dagokionez, horre aipatu duzu urteak daudela, urteak dagoela legea osoki bete gabe, askotan ardura dunei entzuten zaila legeak betetzeko daudela, baina betetzen ez direnean, eta Gernikako estatutua ez delarik betetzen, ardurak norri eskatu behar zaizkio, eta ardura horiek nola ebatzi beharko dira? Ardura horiek kongresuan dago, hainbat urtetan, eta arduradunak dira bai alderdi popularra eta bai alderdi sozialista. Bilak izan dira, zenbat urtetan egon ginen bipartidismo txandakako horrekin, eta ez batak eta ez besteak ez zuen bete, hori, beti mugak jartzen zituen. Eta azken urteotan, jakin izan dugu, konpromiso hartu dula alderdi sozialistak estatu mailan beteko duela, horren konpromiso hartu du, baina oraindik ez dago beteta. Agendan hor dago, datak jarrita daude, baina ez da betetzen. Eskakizunak eta erantzunak alderdi sozialistak eman marko ditu. Eta normalean ez ditu argi eta garbi esaten. Beti esaten du oso konplexua dela. Kontxo 40 urtetan nik uste dut argitasun teknikoak aspalditik eman zirela, nola egingo litzatekeen hau. Konplexutasuna, beno. Bestelako egitura bat ere aipatuko dugu, abiadura handiko trena, Ezkio itsasotikan igaroko ote den da misterio handietako bat, Gasteiztikan, 3. bide bat ere, zer egin behar da?
Elkarrekin Podemosetik beti eta beti defendatu dugu, abiadura handiko trena kriston inbertsioa dela, mundu guztia daki zenbat milioi diren hori, eta inbertsio guztia bideratzen ari da soilik eta bakarrik abiadura handiko trena pasatu alizateko. Ahi esaten, trazadura berriak sortzen nahi dira, trazadura berriak, asko zera azkarrago iristeko leku batetik bestera, baina trazadura horretatik pasatuko diren tren bakarrak, lerro bakarra ingo delako, izango dira abiadura handiko trenak. Guzti dugu, aprobetxatu inbartzela, inbertsio hori, erraldoi hori, baitare, bidean, bestelako trenak sartzeko, bestelako herriak baitare lotzeko, orduan gura pustua zen, Nafarroatik Arabara jutia, Altsasura adibidez, eta bide horretan baitare, herriak konektatzea, eta bigarren mailako geltokiak sortzea, beste tren batzuk ere bai junalizateko. Haian ez espreski errail beretik, baina alboan beste errail bat jarri daiteke bestelako trenentzat, eta hori ez da horre ikusi. Hori zen gure apustua, badakigu ez dela egingo. Hortik aurrera zer, erabakia? Bueno, nire lagun, komilen artean, Jose Antonio Santanok erabakiko du, badakigulako azkenan, nundikan jungo diren etzetrenak, eta espalditik esan dudan moduan, oso abila da komunikazioan eta informazioa nahi duen moduan eta nahi duenean ateratzen. Eta etzaian interesatzen zerbait, oso abila da baita ere kajoian gordetzen. Berak nahi duen arte. Akaso hor, agian esan beharko litzaiok ere zerbait, urte askotako eztabaida bada, eta ez da inoiz bete-betean aipatu. Ea zer gertatzen den Espainiar Estatuko bideen zabalerarekin. Espainiar Estatuak badula neurri bat, eta nazioarteak guztiz bestelako bat. Baina hori aspalditik teknikoki nik uste dut, itzegin dut askotanek, ferrobiarioekin Irunen eta bar, eta hori teknikoki ja dagoeneko konponduta dago, zeba daude tren moldakorrak pasatzen dienen, beren ardatza moldatzen dutenak zabalera bati edo besteari. Orduan hori nik uste dut teknikoki, nire daki dela, agian oker nago, nik uste dut ja teknikoki trenen eraikuntzan bertan ja konponduta dagoela. Eta hori albiste hona iruditzen zait, behintzat. Trenak aipatuta, kafe enpresarekiko kritiko ere izan zarete, salatuz ea zer nolako lanak egiten dabilen, Israelen. Hain zuzen, Andres Arizkorrietari Gipuzkoako urrezko dominak kendu beharko litzaioke? Gu aurrezko domina hori ematearen aurka agertu ginen, komunikatiboki, eman zaio, kendu beharko zaion edo ez ikusiko dugu etorkizunean, ziur asko, etorkizunan ikusiko dugu, baina ez da bakarra, badakigu baitare Irizar hor dagola ere bai, badakigu ere bai orain Siden hor ere bai, badakigu zenbat enpresa dazkagun hori direla egiten hori. Beren kontratuekin Israelen proiektuari laguntzen diotenak, eta horrela esan diogu esan genuen osoko bilkuran, ez da bakarrekan KAF, baina KAF seinalamendu publiko bat eduki du, urrengoak izango dira beste hori guztiak. Eta seinalamendu publikoa gero eta punteta baiten den einean, bazken amatare urrezko dominak ere bai eroriko dira. Ez da gure iritzia da bestea, da herriak berak eskatuko duena, ziur asko, etorkizunean. Eta hori gertatuko ez dela, pentsatzen dunak, gure ustez oker dago. Oker dago. Azkenik ere, itzegin nahiko nuke alarderi buruz, horri buruz itzegin duzula berriki, horre berdintasun plana edo parte hartzarekin zalaparta badago, ezagita azalduko arzen iguk ezer gertatu den? Laburtuta, 2022an berdintasun zinegotzitik egin zen prozesu parte hartzaile bat, eragile askorekin, gizarte osoarekin irekitare bai, baitare egon zen bilera bat nahi zuen guztiekin etorri zitezkeen, pertsonak, hiritarrak, egin zen prozesu bat. Eta emaitza bat atea zen. Eta kontraste esparru guztietan, ateatzen zen argi eta garbi alardea jaso bartzuela berdintasun planak. Alarde berdinzalea. Alarde parekidearekiko neurriren bat jaso bartzela. Horrela jaso zen. Eta berdintasun batzordean, EAJaren aldeko bozkarekin ere bai, abarki eta garbi esan behar da, aurrea atea zen. Ze gertatzen da? Gero Irunen gertatzen den errealitatea da, berdintasunean inolako lanik egiten ez duten horiek, hain zuzen ere, alarde tradizionaleko buruzagi horiek, kriston eragina eta kriston boterea dakatela udalaren edo alkatetzaren erabakietan, eta alkatetzak erabakizula ez zuela plan hori onartuko, eta egin zituen bere trikimailuak neurri horiek, alardeari buruzko neurriak ez da batzeko. Ez da batu zitun.
emakunderi bidali zion, eta emakundek bere txostenean argi eta garbi eskatu zion ere bai udalari, irmo eskatu zion, neurriren bat jaso bartzuela alarde parekidearekin lotuta. Eta orduan, teknikoek ere bai, hori zuten bale emakundek eskatzen du, jasoko ditugu berriro kendu diren neurriak, logikoa den moduan. Hau da, hemen, da respetu instituzional bat. Zer gertatu da, bi urtetan zehar kajoian egon dela plan hori ez dela onartu, eta orain, PSEek eta EAJak onartu nahi dute, baina ze egin dute, eta hau da, kezkagarriena, espediente osoa ustu egin dute. Espedientean txosten tekniko guztiak emakunden ere bai ezabatu egin dute. Jose Antonio Santanoren plana hori, alardea aipatzen ez dituen hori, jaso egin dute plenora igotzeko, baina emakundek berak eskatu zuen neurria jaso gabe. Orduan, irutzen zaigu dela, errespetu falta bat prozesu osoari, gizarte zibilari, berdintasunaren alde lan egiten duten gizarte eragile guztiekiko, eta batez ere, eta hau garrantzitsuena, emakunderen lanarekiko errespetu falta ikaragarria da hori. Emakundek instituzio bezala eskatzen dizunean udal bezala jaso behar duzula neurri bat gutxienez alarde parekidarekiko, nortzea zu, gero, udal bezala, lehenesteko junta de mandos hori, alarde horrek eskatzen dizuna emakunderen lanaren gainetik. Eske hori da, errespetu falta ikaragarria da. Orduan, esatzen duguna da, emakunderi errespetu bat, zortzaiola. Emakundek egiten duen lanari. Ez dakit PSEek errespetatuko duen, alkatetzan da ona, baina, emakunderen ardura dakanak Eusko Jaurlaritzan EAJkoa izanik, errespetu pixka bat eskatuko barko luke EAJari udalean ere bai, Irunen. Eta orduan irutzen zaigu, hemen zintzo jokatu behar dutela, eta emakundek eskatzen duen neurri hori jaso behar dutela, errespetu instituzionalagatik. Badi izango era beraz gertatzen denaz. Miren Etxebeste, Elkarrekin Podemoseko batzarkideak Gipuzkoako batzar nagusietan, mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, eta egun ona izan.